Gaur, Urbasa, Aralar eta Handiaren arteko lurretan, lakuntzan hain zuzen ere, hainbat sakandar bildu gara. Lur honetan hazitako zuhaitzak bizirik jarraitzen duela erakusteko. Herritarron garaia dela eta erabakiaren aroan guztik murgildurik gaudela, lau haizetara sakandarron unea dela zabaldu nahi dugu. Duela 2 urte, Etxarri Aranazko herritarrek landatu zuten erabakiaren lehenbiziko hazia, haiek eraiki zituzten elkarlanerako zubiak, berdinen artean erabakia gauzatzeko. Aurten, udazkenean eskualde berdinean prozesu bera, elkartu, adostu eta erabakia gauzatuko dute bakaikuarrek. Ez alda garaia sakanako herritarrok bidea emateko erabakitzeko eskubideari? Ez alda zilegia herritarrok bideratzea eskubide horren aintzindaritza? Baietz uste dugu. Hau guztia, martxan jartzeko ezinbestekoa da, norbanakoen parte hartzea, norbanakoen gogoa, norbanakoen konpromezua. Ahalduntze demokratikoan gutako bakoitza protagonista izan behar delako. Ez dezatela erabaki guregatik. Erabakiaren ametsa egia bihurtzeko denon lana beharrezkoa da. Eta guztiz egingarria da. Ez dezagun ahaztu mundu mailan aurrekari ditugula Eskozia, Katalunia. Bide batez, deia zabaldu nahi diogu sakandar orori parte har dezan herrika burutuko diren batzarretan. Zure eskua ezinbastekoa delako. Zure unea heldu delako. Honengatik guztiagatik, datorren urtean, sakandar guztiok aukera izanen dugu erabakia errealitatea bihurtzeko. Hurrengo urtean, sakanako hainbat herrietan galdeketa eginen dugu. Sakandarrok, herriak hitz egin dezala. Gure unea iritsi da. Denok, mesedez, guk erabaki nahi dugu. Eta zuek?